Dozu, egondala, hementxe liburuan, ez da irudisa. Vale. Aber dakizun galdera, hau, seguro nik uste dut. Zenbat alde dauzka horrek? Zenbat zuzen ipini dituzu? Bost, zedi bost gomazta. Vale. Eta, hau zer da irudi hau? Irekia edo itxia? Irekia. Irekia. Zer gaitxi, badakizu gaitxi dan irekia? Ez. Vale, ordan hori landun beharko gendun patioan. Nik ustote onduen hor lantzen dala, bai? Ipintzea lurrea margotzea lerro zuzen itxiak, irekiak, eta kurbatuak eta itxiak eta irekiak, eta gainetik ibili eta galdetu. Askotan galdetu. Ni egon nintzen bigarren mailako batzuekin ordu bat osoa patioan, esaten itxia, irekia, itxia, irekia, kurbatu eta zuzena, bai? Jolasak egiten. Bale, eta zema punto dauzkozu hor, zema punto juntau dituzu? 8. 8 punto. Bat, bi, 3, 4, 5, 6, 7, 8 punto juntau dituzu. Oso ondo, oso ondo. Bale, oin, egingo dugu, nik hau itxen botzut, hartuko hemen goma bat. Hau larenja, hau morea. Eta ipintzen dut lan. Hau itxia edo irekia izango da? Itxia. Ala! Zer gaitik? Oso ondo ba? Zer gaitik, ipini dutzazu beste goma bat. Ipini dutzat beste goma bat. Bai, kontzeptuak ondinoko landu inbea dia. Bai? Oso ondo. Bale. Eta orduan guk hemen ipintzen dugun honek irudi guzti honek, zer dia irekiak edo itxiak? Itxiak. Itxiak.